Ikusiko dugu orain nola egin galdetegi bera, baina taldeka. Bueno, ikusiko dugu nola ateratzen den, nola ikusten den, hiru leiho zabali ditudalako. Irakaslearena eta ikasleena. Bueno, hasiko gara orduan galdetegiarekin, eta egingo dugu iniciar una prueba en vivo, berriro sakatuko dugu klasiko, baina orain egingo dugu taldeka. Taldeak egingo dira nahasturik, irakasleak ez ditu aukeratzen. Egin nahi badugu talde, adibidez gelan eta taldeka, egin aldugu klasiko izen bat erabiliz, baina noski izen horrekin jolastu batzuk batera. Eta orduan guk antolatu bateak. Baina hemen taldeak antolatuko dira automatikoki eta nahastu egingo dira. Hasiko gara, ekipo, eta orduan, kontinuar. Emango digu berriro, Join My Quiz, eta hori emango diegu baita ere ikaslei, ara zuzentzeko, eta emango diegu baita ere kodea. Kopiatu egin da, nahiz eta ez harrapatu osorik, kopiatu egiten da, orduan joaten banaiz, zuzen, pegar eta sartu, pegar eta sartu. Baina, ikusiko dugu nola ikusten den orain. Hasteko ikasleak hasi behar dira, eta hemen ja hasten gara ikusten taldeak. Bai ikasle lehioan, bai irakasle lehioan. Ikasle bi sartuko da, eta baditugu bi talde. Hemen hasi gara jaranean, eta orduan irakasleak sakatuko du inicial. Eta hemen hasiko dira galderak, eta ikasleak joango dira erantzuten. Bakoitza joango da, hori, bere kabuz egiten. Enviar eta enviar. Irakasleari agertzen zaio progresoa edo, aurrerapena. Eta hemen galderak ez dira zergaitik atera behar orden berean, bakoitzari aterako zaio orden desberdin batean, talde bakoitzari, eta orduan egin behar dutena da bakarrik joan erantzuten. Irakasleak beti izango du eskura nola doan. Horrela jarraituko dugu, amaitu arte, hemen ez dira ondo ikusten, erantzun batzuk, lehioak oso txiki atera ditudalako, baina bueno. Hemen agertzen zaio behitu. Behar bada, akatsasko baldin badauka, repite una pregunta que hayas fallado, ematen dio aukera, behintzat bat errepikatzeko. Honek ematen du hobeto egin duela, eta orduan, zaila agertzen. Agertu da, eta irakasleari agertzen zaio nori izan den irabazlea. Izten baditugu ja ikasleen saioak, hemen berdin, berriro izango ditugu, txostenak, agertzen zaizkigun txostenak. Hemendik, gero joaten bagara, eta ateratzen bagara hemendik, txostenetan izango dugu baita ere ekintza horren txostena. Izango da hau, duela 3 minutu, hasi dena, eta hemen izango ditugu baita ere txosten guztiak.